Etxe bizitza politikak Euskal Herrian ez dela bakitzak, etxe gabetzak gazteen emantzipaziorako ezintasuna eta erailketak dakar. Amaitzen irratu bada, bide, bide. Espainiako konstituzio sartu santuak eta PSOE kasi eta peto jarraitutako lan erreformek Euskal Herriko gazteok miseriara kondenatzen gaituzte. Prekarietateak emakume arpegia du. 2008-2013 artean 1.109 euro handitu da emakumeen eta gizonen soldaten arteko desberdintasuna. Kapitalismo bultzatu eta gazteo prekarietatera kondenatzen gaituztenak izen abizena dituzte. Bandiera rosa, bandiera rosa. Estatu espainoleko ekonomiari lotuta jarraitzeak, industria onaren suntsitzea, langabezia eta zerbitzu lanpostu prekarietan oinarritza dakar. Gazteok harri dugu, autogestioaren bidez, alternatiba sortuz, Euskal Estatua eraikitzen jarraitu behar dugula. Eta sozialismoaren bidean, eman beharreko ezinbesteko pausua, independentzia dela. Igandean, 12etan, Manifa Urretxu Zumarragako Potros Plazatik. Bandera rosa!